espezializatuaren mendeurrena dela eta hemen gaude Mirian eta Aitorrekin. Lehenik eta behin, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Zure ustez, baldago alderik Mirian fakultatiboaren eta Mirian irakaslearen artean edo Aitorren kasuan? Bueno, egon badago. Egia da, gure eremu guztietan edo arlo guztietan gara asistentzialak alde batetik, baina baita dozenteak. Ez da bardin hori irakaskuntza edo ikasleekin edo posgradoen arteko arloan. Badago antzekotasun handi bat, baina badago bereizteko arlo batzuk. Hori da nire pentsatzen dudan, nire Nola pixka bai pentsatzen ez du zeinen aurrean zauden, bai azaltzeko orduan, edo bai hitz egiteko orduan, apur bat beraren interesatzen zaionan arabera. Horren arabera apur bat gidatzen dezu alde batetik edo bestetik. Eta bai fakultatu bezala edo, zerbait beti aldatzen da. Askotan batera doaz, baina saiatzen gara pixkat zuzentzen egoeraren arabera. Nola baloratzen duzuen ospatzen dugun mendeurrena? Bueno, nik uste dute importantea dela, kontutan eukin da ospitale honedeko historia. Ja formazio, gaur egun ezagutzen dugune formazio edo formatzeko prozesua, nik uste dut ospitalean lehenengo residentea edo lehenengo egoiarra sartu zela pasadan mendeko 80. hamarkadan. Baina ja horretik bazegoen ja ospitalean bere prozesu formatzeko bere prozesua, beraz, historian edo formazioaren historian edo oso importante izan da, eta nik uste dut dela data edo fetxa oso berezia zentzu horretan. Zaipatzen dugu gure historia, gure izaera izan garena, eta espero dut izango garena edo etorkizunean izango garena. Uste gaina gure zerbitzun beti komentau dela, bai lehendik dauden adjuntuek eta ondoren izan garenak eta etorri denak, beti norbera bere momentuko egoera eta beti komentau izan dugula egoiliarra gainereko edo direneko momentuak eta aldaketa horiek eta konparatzen eta beti ikasten ibilia alde hortatik, edo. Gauza aldatu da asko. Komentatu da zure beti. Hori aldatu da pilo bat. Aldatu da alde batetik espezialidade bera, ez bakarrik formazioa, espezialidade bera aldatu da eukide azkeneko 15 urteotan edo 20 urteotan aldaketa itzela. Aldaketa izan da alde batetik aldaketa asistentziala, aldaketa teknikoa, aldaketa maila edo profesionalen maila bebai igo da pila bat, eta, neugia, veteranoa edo esate baterako, edo senior, edo ez dakitzeran esan, eta ikusten da, nabaritzen daia garela edo gaudela beste maila batetan. Eta batez be zerbitzu honek dagoela oso aurreratu da zerbitzu moduen, otorrino moduen, zerbitzu moduen, eta dela etorkizun handiko zerbitzua. Orokorrean, edo laburpen moduen hori da epatzeko moduko. Mireneko ikuspunto bat ez da hitz... Eta hain daudenetatik ebai ezberdina igual, ez? Mirene ikusi dugu hori aldaketa, ikusi dugu barrutik. Eta prestakuntzako etorkazinari buruz, zer esan daiteke? Etorkizuna, apskara Aitor rekomendu duna. Zerbitzu hau nik uste dut hori hobetuz jundala eta haundituz nik uste dute baita, eta etorkizuna nik uste dute baita hildo hortatik jarraituko dola. Apur bat, irtetzen diren hobekuntza guztia barneratuz, eta bai teknikoki, edo, nik uste dut alde hortatik jarraitzen dugula aldatzen, eta etortzen dena aldaketekin hobetzen. Eta etorkizuna nik uste dut, handituz edo, Pentsan dut gure apur bete mente burue zabala. Ikusten dugune, ez da hitz, ikusten dugu zen gauzak onak gai garela barneratzeko eta. Eta ikusten dugu zen gauza txarrak gai garela bebai kanporatzeko. Eta zentzu horretan, prozesu, jarraipeneko prozesu baten barruen,
Eta nik uste dut hori ona dela, bai ospitzalerako, adjuntetarako, eta bai irakaskuntza mailan hori prozesu hori arraintzen gara bai zabaltzen unibertsitatera eta formazioan egoerara edo. Eta amaitzeko irakasle edo ikasle bezala pasadizaren bat, anekdota bat? Bueno, egon badaude batzuk kontateko modukoak beste batzuk ez, baina bueno, orokorrean niri ondinokarren hartzen hauena da, etorten direnak, unibertsitatetik etorten direna, beti etorten dira, pentsaten espezialitatea dela gauza bat. Eta amaitzen da bainien beti, amaitzen dute pentsaten dela beste gauza bat ezberdina. Nik izan dut orokorrean. Batez ere hori, uste, zirurgia aldetik eta ez dela espero egiten ditugun gauzak edo ikusten ditugun gaixo motak edo nik uste dut behaien ikuspegia aurretik bat dela eta gurekin izan eta gero uste aldatzen dela eta bizkat realistagoa egiten dela gure aktibitatea edo gure egunerokoa zelakoa dan. Bueno, eskerrik asko bioi eta bihotz zorionak menderren hau. Eskerrik asko.